Da, da. Ietarra. Ie. Erderaz esan da ea. Zoea bai esan, ie. Zaitxik ez duzer esan gire ba. Eta nik preguntaten bada hostien, nungo zara eta iekue. Iekue, erderaz etzen duzu, ez. De onde eres tu de ea. Euskeraz da ie. Bueno, mile sortzireun da laro eta irunero lako. Baina lehen be, ea izen zan. Natxitu izen da bedaru izen da, ea izen zan. Ze Elizake mile eta bosteun irien entzien, da ea ipintzen dago Elizetan. Ea izen gozan, arreke behadutarrak eta naiztuarrak hasi ziren arrantzuen, da bajatu egiten handizik. Da mene hasiko zin etxik etxin. Da hau izen zan kontizu marisma, ero? Da ie deko izena, junkal, da ie. Claro, natxituko bekue, baina ie izena eukibe. Eizalako ondizago. Oizo herri. Egize da, herri hau, biztanle sortitan berantza junde. Bueno, azken hortitan apurtxo bat ion da, baina hau herritxe junde kapakaira esaten dana. Itxeko hause bizide udi daulako, plazi daulako, beste da zungo zan alkarrakora. Hori nik argideko. Udan bizidaren. Espalako udie, hemen ezkengo desdendarik, ez tabernarik, ez farmaziarik, ez eze. Ez bankorik, ez eze. Esan udi, hemen bizide, porque existen 3 meses de verano, bestela ez da pentsabez. Justo pasagaren lekoen hori konpontzen egon diren leko hori, zubize pasata, hori izan zen gure eskolie. Eskola zarrena. Gaur, polideportibo izen da, eta orain barriztuten dagoz, gauza batzuk ipintzeko nagusi zen egoitza behara pasako da, beste gauza batzuk, gimnasioa, libutu egitzen eta loko gauzak itzeko. Hemen eskolak, azken eskola desagertu zen, 15 bat urte dola. Eta justo konzentrazioiek Gernikara. Gero guraso batzuen harturaz, hor 3-4 bat urte, zabaldu ben umetxik izen aurre eskola edo deitzen dana, eta natxitxun dago. Nire kuadrilako pilo batek itxosora juten ziren, erdizek inguru itxosora. Hemen gotxe guztizek lenguek egin zedazak indianu mintze, kanpotarrak egin. Osa, etorri zen beti dugu. Claro, gero alniz hemen ozien zerbizio asko. Hemen zan, arrotzerizak, dendak, horrek ez da behitzen dirue, horrek inon diru hartuten dabe. Esateko bera izetez marinu da, izendakue. Eta hori egize da, dirue aberastasune kanpotik etorritzako da, eta beste batzuk kanpora eziren azun, azkanin, baserri txarrak, natxitxun bedarun eta hien batzuk, eta asko gitza horik ez. Eta beste guztize, itxosora. Bueno, egon zin geuzak, nik ez dut hemen fabrika bat. Baina lehen egon zin hemen erroska fabrikide bat, erroska. Mendaroko erroska famideuke. Erze baino ez hemen inge. Martin Petrak enge. Dagoen fabrika bakarra da natxitxun. Egoin. Eta, nahiko ezagunera hori etxie, pabelloiek eta horrek eusakitzen da bena, baina horrek eukiko dago zenbat. 30 Hortizik, gitxia. Gaur egun baino gitxia. Bai. Nire un mesazoien zenbategon zin bat. Galona bat. Laixier bi. Fondi egiru. Lau, uste honik. Lau. Bai, txangurru. Bai, gizona. Bai, txangurru bakarra bat. Plazan dago nahi. Beste guzti. Oine, soziedad asko jazak. Zenba soziedade deu ziren bat? Hien, 5. 5 soziedade? Lehen? Orain baino gehiago. Orain baino gehiago. Orain 2, eta lehen gehiago. Aniseta. Beatriz. Laura. Da Sabina. Sabina bai. Asko egon ziren, jente gehiagoten zan, hemen urten baripe bai. Hori hote zan, hemen bizitzen. Oin asko bertoku juntzin Belgora bizitzen. Etorten dizel zapatotan. Baina klaro esan egon Gerniken horrek handizek. Karnasei zebe basek. Karnasei, Mataderu bebertuan. Mataderu ametxe azpizen. Ni eskolara jo nintzen enek izen erdera. Eta jo nintzen
sei urte hitzeko. Ni, naiz eta partida nazimenton joan euki, baina nik kalien beti izena, Jon. Eta inkambio konmutaten azmaizue, deitzero esten eskolan Juanito. Berazan bakarra herri guztitzen, beste inok ez. Guk gure kuadrilan beti euskaraz, guk. Baina guk hemen esate baterago nienaz kapazitzeko erderaz musien. Euskaraz bakarrik. Ez dakit musien eitzen erderaz. Osea, gaztenok, envido, dos más, te quiero. Parece un juego de maricones, te quiero, te saco la lengua. No me quieres, coño. Erderaz koetzen da, ze jente asko gonzala kampuen, erderaz gau, Espainia ukiban lehene, Filipinas, Kuba, horre guztizek, da antxe gonzien nietan, ez frankon erroetxik, kanpotaren erroetxik. Euskaraz erderaz gehitxua. Getxo, nik esate baterako nire kuadrilan, ni suerti dako. Ni dako danak gara, mutile batez ere, danak gara euskaldunek. Claro. Hemen kaskoen erderaz asko, baina hemen eske hori da, lehen honek esan da bena. Hemen negu astelenetik barikura jente gitxibizia. Euskaraz ezen du, ni loba bat dut, loba bakarra. 6 urte dekoz, da ez dakit piperri perderaz. Nik esatera ni maizu izen dako naz. Klasiek emoterako eta gainera Gasteizen emon da, batu eraz emote. Baina lagunekin nik bertako euskeri itzen dut. Eta asko berreza urtetzen da. Mesa hostien, beti, baina kalien, gure leku esan frontoien, leina. Frontoien, bai. Lehene honik moian, plaizan, ero? Bai, udan plaizan, baina neguen frontoien. Frontoien. Gramoli, zatu, zapaton zizla. Zapato domeketan, ez da? Daudan... Eta gero txistuna ize, Vitor, PJ ban, domeka guztitan, edo? Bai, plazan. Udaletxe onduen da, segon taberna batek, zeukan gramolie, ipintze ban, eta kobrau itxe ban. Mesataz dut izentzen gure familizentzako. Hemen, pentsa, zein herri txikize da, eta Elisabi daukoguz? Lau parrokiza, prakatu. Lau parrokiza. Natxitun bat, bedanun beste bat, da menkaskun bi. Eliza ez, lau parrokiza. Eta laua bade. Egon ziren. Oine bat jau dantzen. Lantxo bekutin. Tirantia. Eta bronkatxo hau eta beti lantxo bekukin. En cambio, ipistarrekukin ez. Inoiz bez. Inoiz bez. Lekitxokukin eta ipistarrekukin asko sobeto. Elizak. Dire 16. mendekoen, 1500 eta pikokoen. Retablo, San Juan Elisa Cristo retablo dako. Etxe batzuk, indianonak edo deitzen dira, edo horrek itxosun ibilitzakoek, edo Filipinatatan, edo Ameriketan ibilitzakoek. Amendeko suplazien. Nizeko interneten ikusi honiko ikusitxe. Ea, playa especial recomendada para los niños. Zereko, igual azten zaramen, leunde danaba, azten zaramen dike, 1 metro barro bandan, itxosuen onarte ez dako birte. Itxosuen, umintzako espeziala, recomendadísima. Igual errezen preguntan dozu da estotzu esango, ¿qué va? Si no estamos deseando que no venga nadie. No viene nadie, esto se muere en 15 años. Espainia guztien sarratu diez, ez da gizema lehen milesak errezen txikizik. Kostan batabez, danak arruen. Osea, kostan ez da sarratzen ribet. Herri guztietan, zu kotxiez basatoz ikusten duzu playa, tienez. Deko iskutata. Deko une bakarrik da iskutata. Gizoten du, jenti pasten dagoena, sarri, hien playa da bala. Hori lekitxarrapez. Lekitxarrapez. Playa da horien ala. Iskutata deko. Deko une, deko iskutata. Hemen jaizozan Etxebarrieta bat. Etxebarrieta. Da, izen zan consejero del Banco Bizkaia, fundador o semifundador. Eukiban Kadizen astille bitzel bat. Darek iban geusa bat. La guerra de África, guerra en África, egon zan. Euskaldun guztiek gangue berak atara zen diruaz. Darene moro bat esan zon, oye, los valencianos que pagan ellos que tienen muchos naranjos. Nik euskaldunek ekarbiotez, Etxebarrieta hemen duen. Oseka, nitxeko isi zen, bai, ez dako estaturik izateko, nio pentsakik ezer. Esate baterako, hemen egon zan morroi bet, haren izena ez dakitz. Bai, eskundut egon zan txina bateaz. Da, alargundu izen kontizu ero, da, kaba esan egon, Ave Marinela izeneku ero da nalako eta eskaban tiburin beuki. Da, gizatu ibiltzen zan kaleri kale abestuten hauze. Kafe ura pultsu bat, no kemon baneko,
Amabia urmarilla, erresakonekos, todo ese, cosas de pueblo, está. Nik ez da zelako gazen, pero tontuk ez gara, Osa, hori xipini, tontuek zebez. Karreren jakoek hemen pilo bakara. Baina nire edadikuek, nire kuadrilean esate baterako neskamutilek, konparata beste herriaz, igual eskolan ibilitzakoek, hemen, kaskokoek, erditzek, karreria maitxute dago, eta egin. Osa, ez da la normal. Nik uste dut que universalistas hemos sido la mayoría de aquí. Danen artien itxeko gauzak, beti kostada, Bai. beti kostada. Bai. San Juana, dire Herriko San Juan ez eta gure zazuien doninak, deun ibanak. Bai, abeste hori doninak, deun ibanak, doninak. Hemen beti izan dugu guk, zure San Juan izan du doninak. Dago ez datu donina pa. San Juan zua hori leko guztian itzen dela, hemen itzen da ondartzan. Etorten zen, nire gazte zazuien, banda bat, orkue bildotara, Campos Elíseos. Ukainita egoten zen beste baten. Da, jantzak, hori Bertan plazan kotxi pasatzen dizen. hori dana kotxiek, besterik kotxiek. Azken egunen, hori Ietarren hori egun, erreka egun, hortik ibiltzen dana, eta, bueno, eta hemen lekitxoko jaize guretzako bai direla importante. Zure denporan bai. San Antolinek dire ez Gernikakoek ez ezer. Bai, gaztien, solteruen. Da igual, goizoko lautartero, goizoko postartero, Gerniken eramen huergan, ez da. Da etxera, nazten zen gure amarrak lauren ditxeotan olakoa. Gabian berandu goizian logure, gabian berandu goizian logure, esara maitxetsua osasuna ingure, altzatiaren, ez da mesatzen dute, zizu baketan ama bat, venga, ostabe. Gabian berandu goizian logure,